Goizeko 8:32 gurean gaur gonbidatu Mertxe Izpurua, Bildiko diputatua eta bozeramalea Espainiako Kongresuan. Egunon, Mertxe. Egunon guztiei. Ongi etorri naiz irratira. Memoria demokratikoaren legearen inguruan abiatuko dugu gaurko elkarrizketa. Gainditu du bere lehen langa legeak esango dugu erreformak. Udazken parterako espero da hori bai behin betiko onarpena. Gobernuarekin lortu duzuen akordioarekin, gertuago gaude gaur, jendarte demokratikoago bat izatetik? Ez nuka hainbeste esango, ez? Lege bat baitan oinarritzea demokratikoa den gizarte bat dela ez, gehitxo esatea dela irudituko litzaidake, baino bai egia da nolabait zabaldu egiten dela eta badela injustua zegoen egoera bat, nolabait leundu egiten dela, ez? Lege honekin eta hartutako akordio horren baitan gutxienez biktima batzuk, orain arte ahaztuta zeuden biktimak kontutan hartuak izango dira, eta hori ez da gutxi egia da, ez da gutxi ze, transizio garaian biktima batzuen onarpena egin balin bazen, deno dakigu beste biktima batzuk gelditu ziala jokuzkanpo eta ahaztuak, eta biktima guztiak hartu behar dira kontutan, eta hori behintzat, epe batean balin bada ere, epe hori luzatu eginda 83 arte, hortan berriro errebisatzeko beraien kasuak eta beraien eskakizunak aukera bat egongo da. 1983 urtera arteko beragina izango du, trantsizio garaiko hainbat urte hartuko ditu bere baitan, eta zentzu horretan ezin dugu pasatzen utzi akordioa Unidas Podemosekin eta PSOErekin lortu duzuela. Azken honek hain justu baditu Euskal Herritarreko oso gogoan ditugun garai ilun batzuk zama gainean. Zentzu horretan zein garrantzia du lortu den akordio honek? Nik uste simbolismoz betetako akordio bat badela, simbolikoa bada, baina simbolismotik ere harago dijoan zerbait da, ez? Besteak beste, krudelkeriaren ikur hoiek ziren bi gune, memoria gune, bezala bihurtzea bere biziko garrantzia du, eta nik uste, jendeak pixka bate kontutan ardezan, EPEaren kontua, egia da, legean 1978 arteko EPEa jartzen zuen, markatzen zuen, deno dakigu, agian diktadura, Frankoren diktadura agian esan daiteke 78an bukatu zela, baina frankismoa etzen bukatu data horretan. Honekin ez dut esan nahi, 83an ere bukatu zenik, baina behintzat horrelako epe bat irekitzea eskubide urraketak eman ziren, epe horretako eman ziren urraketak berriro biztaratzeko eta ikustarazteko eta aztertzeko aukera izatea, bada garrantzia. Gutxienez da esatea ze bestela orain arte kontakizun bakarra, dugun kontakizun bakarra urte hauetan izan da transizioa benetan miragarria izan zen zerbait zela, horrela saldu izan da munduan zehar ere, eta ez da horrela izan, eta uste hori kontutan hartu behar dela, ez hainbat eta hainbat kasuak daude, 83 arte berrikusiak izan daitezkenak, ez bakarrikan Lasa eta Zabalaren adibidez, baizik eta beste hainbat urraketa daude, ez beste hainbat hildako, Maria Jose Bravo gogoratzen dut hemen Loiolako neska bat, Donostiako Loiolako neska bat, bortxatua izan zen, hilda agertu zen ondoren, eta horrentzat ere, eta senidoientzat ere ez da inolako erreparaziorik izan, ez? Batalion Basko Espainol, hoiek ibilizian ere nahi zuten bezala Euskal Herrian zehar, eta gauza guztiek erreparazioa behar dute eta biktimei aitortu egin behar zaie gutxienez duintasun hori berreskuratzeko. Aurrera jarraitugu aurretik, korte batzuk entzungo ditugu. Nik gaur lehenengo aldia honea arrimatzen naizela. Lehenengo aldia da, kosta zait pixka bat, baina banekin zertako zen, eta bakarriken ametsa hori ez, leku goxo bat bihurtzea, hainbeste jendentzako, nure anaia eta Josi, baina horrekin batea hainbeste jendentzako. Guretzat, lorpena oso importante izan dela,
palazio bat herriaren esku Pues una conquista de los derechos humanos. Afortunadamente mucha gente ha trabajado para que esto pueda materializarse. Gure buruari Biktimen duintasuna nabarmentzen zenuen lehentxago, eta aipatu dituzu Zarkabada ere bigune ere bai, Lakumbre eta Ezkabaze ari gara. Zer nabarmendu nahiko zenuke herriarentzat edo itzuliko diren bi espazio hauetaz? Bueno, Lakumbre badu bere balorea, eta lehen esan dudan bezala, krudelkeriaren ikur ziren, ez, hainbat jendeentzat, ez guztientzat, egia esan, ze batzutan iruditzen zaigu danok dakigula ze gertatu dan herri honetan, baino egia da, jende multzo handi bat ere, iskin batetik edo erreparatu diola, ez, gertatutakoaren zati bati, behintzat. Krudelkeriaren ikurretik memoriagune izatera pasatzea, bai Lakumbre eta baita ere San Cristobaleko gotorlekuak, bere biziko garrantzia du, azken finean, eta Lakumbreri begiratzen diot orain, beste herrialde batzutan, horrelako torturak egin diren zenbait tokitan, ez astutzeko balio duten memoriagune bezala ezarri dira, eta nik uste garrantzizkoa dela. Historia gertatutakoa ez da ahaztu behar, eta memoria berreskuratu nahi duten ekimen guztiak hori dute, ez, helburu bat bezala. Berriro gertatu ez dedinez. Orduan, berriro ez gertatzeko jakin behar dugu, historia erakutsi behar da, eta gizartea jakin behar du zer gertatu zen, ez bakarrikan zati bat, historiaren zati bat, baizik eta historiaren zati handiena, ez? Frankoren biktimak daude, eta haiek erreparatuak eta errekonozituak izan ziren, baina Frankoren ondorengo biktimak ere isilaraziak izan direnak, ahaztuak izan direnak, hor ere badaudela, eta guzti hori gogoratzeko garrantzizkoa da, ez, gune horiek hor izatea. Bueno, gertatutako ahaztu beharrezten horretan aprobetxatzen dugu aurreratzeko, gero xago Iñaki gaina historialararen bisita ere jasoko dugula, eta gerturatuko gaitula berak, Lakumbre eta Ezkabak, suposatu zuten horri guztiari. Erabakitzeko eskubidea izpide hartuta jarraituko dugu, hauetxek dira asteburutik datozkegun oihartzunak. Gure buruari galdetu beharko genioke orain ez bada noiz izango den une aproposena. Olatu demokratizatzaile berri bat etor liteke Europatik, eta ez genuke nahi olatu horrek hondartzan harrapatzerik. Pirinotako bidea ekimena izan da asteburuan, balorazio baikorra egin dute antolatzaileek, aldiz txamponaren beste aldean ekimena bera ere kritikatu dutenak ere badira, Aragoiko presidentearena kasu, eta behar badan nabarmenena ere bai, ekimenari edo ekimenarekin erabilpen faltsua egin dela esan duen horretatik. Herri honek duen erabakitzeko eskubidea non ikusten duzu? Urruti sumatzen duzu edo inoiz baino gertuago? Nik inoiz baino gertuago ikusten dudala, esango nuke. Erabakitze eskubidearen aldarrikapen hau, gero eta edatuagoa dagoela iruditzen zait, begibistakoa da horrelako ekimen bat, egin den ekimen hau bezalakoa, oso lanketa izugarria eskatzen duen zerbait dela, eta eskatzen duena ere da, harrera ona ukitzea jendearen aldetik, eta milaka persona izan ziren parte hartu zutenak Pirineotako argiztapen hauetan, eta gustatu zitzaidan gainera egiten zuen aipamena, ze olatua esaten zuten, eta naiz eta mendipuntan egon, eta egia zen, ze itsasotik mendiraino, eta menditik itsasoraino zijoan ekimena da, ez? Eta gainera, kontu honetan, katalandarrekin batera egina izan da, eta nik uste bidea hortikan dagoela, horrek markatzen duela bidea, eta bide hori jorratuko dela eta egingo dela, ez? Eta alik eta erresagoa izango dela katalandarrak, Katalunia eta Euskal Herria batera, balin bagoaz, eta bide horretan pausoak eta urratsak ematen ari gara, eta nahiko bertan, ez dakit menditik itsasoraino zenbat tardatzen dan joaten, ez? Baino iritsiko dala, eta uste bidea markatuta dagoenean ja, eta helburua zein den jakiten denean,
erresago iristen zarela, ez, helburu horietara. Egia da, mugimendu batzuengatiko beste batzuengatik erabakitzeko eskubidea kokatu zaigula nolabait ere eztabaidaren erdigunean. Pasadira urte batzu dagoeneko, baina 2005 urtera eraman nahiko genuke gure gogoa, Jose Luis Ibarretxe lehendakaria, Espainiako Kongresuan, Ibarretxe plana ezagutu zena bezala aurkezten, estatutu politiko berriaren proposamen hori aurkezten, hain justu euskal jendartearen erabakitzeko eskubidea zuena nolabait ere erroan. Eskubide hori gauzatzeko onespen bila, joan zen lehendakaria Madrilera, aldiz bestelako bide bat hartu zuten urtea gerora katalanek, eta ibilbidea bestelakoa izanik ere, erabakitzeko eskubide hori gauzatzeko intentzia dutela ere esan dute eskoziarrek Londresen onespenarekin edo onespenik gabe. EH Bildu non dago gertuago, Ibarretxek bere garaian plantatutako bidearekin, edo katalan edo eskoziarrek plantatutakoarekin? Bueno, nik uste denborak aldatu direla, denbora aldatu da, ez gaude tenore berdinean, egia da bere garaian Ibarretxek planteatutakoa garai hartan frakasotzat bezala hartu zutela eta esan zutela beraientza frakaso bat zela, nik ez detuzte frakaso bat izan zenik, urratsak eman behar dira eta batzutan, ondo ateratzen dira eta beste batzutan ez dira ondo ateratzen, baina denek uzten dute arrastoa, beraz garai hartan berak ura planteatu zuen, eta Espainiak atea itxi zion. Gaur egun Eskoziako bidea, nik uste dela momentu honetara egokitzen den bidea. Eskoziak erakutsi du posible dela egitea, Eskoziak ere posible erakusten du Europa mailan horrelako indarrak posible diala batzea eta erabakitzeko eskubidea demokraziaren muinean dagoen zerbait dela. Eta hori da oso modernoa, oso ideia modernoa, oso ideia demokratikoa eta edatzen ari dena, uste dut, ez? Pentsatzen dut Europa mailan ez dela momentu bat iritsiko dela ezin dela egone bi mailako demokraziak, hau da erabakitzeko eskubidea onartzen dutenak eta onartzen ez dutenak. Eta hori gero eta zailago izango dela defendatzea. Hemen herriek behar duten eskubide hori eta aldarrikatzen duten eskubide horrei erantzun eman barzaie, eta gero eta gertuago dagoela iruditzen zait, eta Eskoziako bidea uste badela urrats bat eta badela bide bat markatzen duela ere, eta ondo egokitzen dela gainera oraingo tenoreari. Esan dugu, pasadirela urte batzuk, pentsa 17 dagoeneko, baina 2005ko hartan Ibarretxek hau ere esan zuen. Que a pesar de los pesares, yo soy optimista, porque pase lo que pase hoy en esta Cámara, se vote lo que se vote en esta Cámara, no será ni el comienzo ni el final de un camino que no tiene vuelta atrás y que terminará en un momento determinado con una consulta democrática a la sociedad vasca. Kontziente zen orduan noski Ibarretxe, ez, proposamenak aurrera etzuela egingo, baino egoera hori, bozkatzeko aukera hori iritsiko zela zion, ezakit zure egiten dituzun Ibarretxeren hitz horiek, edo iritsiko ote den garai hori? Bai, ados nago, esandakoakin, eta uste denbora pasa hala ere, arrazoi gehiago ematen zaizkiola, ez, hitzoiei ez tala bukaera bat, esatezun berak, segurazki jakitun zenan ez tala ezer aterako beraien alde, baina konsulta batekin edo akordio baten bidez lortuko dela, seguru ere, banago. Eta hori horrela da, hainbat eskakizun, hainbat aldarrikapen, hainbeste sentituak direnak herri batean, hoiei ezintzaile ateri jarri, eta denbora iritsiko da, eta nik uste dugun, baina azkarrago izan daitekela, ez? Azken finean, Estatu Espainolak demokratizatu nahi balin badu, eta kinka horretan dago, ataka horretan dago, demokrazia gehiago behar duen estatu bada, demokratikoa izateko benetan, eta erabakitzeko eskubidea lehen esan dudan bezala funtseskoa da. Eta uste dut, momentu bat iritsiko dela, eta Espainiak demokratizazio bidean sartu nahi balin badu, nahi eta ez eman beharko diola erantzuna, bai katalanak planteatzen dutenari eta baita euskaldunok planteatzen dugunari.
momentu hori iritsiko bada ordea, beharrezkoa izango da noski legebiltzarrak nolabait ere balekoa ematea, edo behintzat bide hori zabaltzea, zentzorretan gure eskuk egin dio deia, ez, legebiltzarrari. Zein jarrera uste duzu hartu berko lukela legebiltzarrak? Esan dute ordezkari batzuk, entzun ditugu, egunotan, esaten behar bada, udazken partean izango den hauteskunde giroak ez duela horretan askorik lagunduko. Bueno, batzutan gai batzuetarako beti esaten da ez dela momentu egokia eta beranduago egin behar direla gauzak, ez. Legebiltzarrean badaukagu gehiengo bat, guzti hori aurrera eman ahal izateko, ez, gogoan dut orain dela hilabete bat, edo horrela Urkullu Korsikara joan zenean, hango diputatu batek esandakoa, ez, hain begibistakoa zen, esan ez, zergatik nagusitasun guztia balin badezu zure parlamentuan, zergatik ez dituzu urrats gehiago ematen, independentziaren bidean, edo erabakitzeko eskubidearen bidean, ez. Dira, galdera logiko bada, kanpotik ikusten balin bada. Hemen betiko zurrunbiloan sartuta gaudena, igual astu egiten zaigu gauzak nola dauden, eta hori da dagoena, ez. Beraz, betirako atzeratzen den erabaki hori, behingoz eman dedila. Bueno, amaitzear ikasturtea, lehentxago aipatu diguzu, datorren astean duzuela nazio egoeraren inguruko edo eztabaida deritzona kongresuan, baina agintaldia iritsi da dagoeneko bere Ekuadorrera edo nola baite. Behar bada, ez doikoena izango den legegintzaldian, pandemia bat, gerra bat tarteko inoizko kopuru altuenetan kokatu zaigu bizitza maila, ohitu gara neurri puntualak ikustera, ez egoera nolabait errotik irauliko luken sakoneko aldaketarik ikustera, horrela badago, zer eginik? Horrela sufrimentu hau edo sufrikario hau edo tensio egoera hau nik uste mantendu egingo dela eta behar direla, neurriak egiturazko neurriak behar dira. Azken finean jendeak espadu nabaritzen, eta egia da, gobernu espainolak hartu ditula, hainbat neurri positiboak direnak, ez dudari gabe, krisialdi honetatik nolabait hobeto atera ahal izateko, baina egia da ere jendarteak ez du lan nabaritzen. Ez du lan nabaritzen gehiagiz, zakit 20 zentimo gasolinarentzate bonifikazio bat ematen balin bada, baina gero, gasolindegiak egiten balin badutena da, igotzea prezioak, jendeak ez du nabaritzen, eta jendeak konturatzen dana da, bai, neurriak hartzen direla, baina supermerkatura zoazenean gauzak asko segarestiago daudela, eta dirua etzaizula jaitzen, hilaren bukaeran. Funtsesko neurriak ez badira hartzen, hau ez da aldatuko, eta nik uste koalizioko gobernu honei gertatu dezaioken gauzarik okerrena dela hartzen diren neurriak ez nolabait sentitzea jendeak, ez ze horrek ere beraien kontra dijoa eta desafekzioa sortzen du eta desafekzioa sortzen danean deno dakigu zer datorren, ez bozkatzera ezoaz eta horrelako pasibitate batetara eramaten zaitu, ez balin bada neurri hoiek edo sensazio horrek eskuinari ematen diotela oraindikan indar gehiago eta zu gehiago. Ikusten ari gara ez da supermerkatura goazenean edo azokara goazenean azken finean prezioak gora egiten dutela, aldiz norbere soldatak ez daki zentzu horretan KPIaren arabera, soldata KPIaren arabera igotza izan dateken neurri posibletako bat. Bueno, agian KPIa asko igo da, eta nik uste realistak izan behar garela, eta nik uste dut inolaz ere ez dela planteatuko, eta enpresariek ez dutela onartuko horrelako igoera bat. Ez dut uste, esaten justua etzen izan behar, ze benetan beharko zena hori zen, ez? Baina hor tope batzu jarri behar dira. Tope batzu jarri behar dira bai energia iturrien prezioetan, eta supermerkatura goazen momentu hoietarako ere garrantzizkoa da katea, lehengaien katea eta ondo kontrolatzea. Badago lege bat hori kontrolatzeko, baino egia da ez dela praktikan jartzen edo zaila gertatzen ari dela kontrolatzea prezioak, ez? Baina gauza guzti horiek egin behar dira, hainbeste ez igotzeko inflazioa. Eta beste aldetik soldatak
igo behar direla, noski baietz, soldatak igo, eta enpresarien benefizioak jetxi egin behar dira. Hori da, egin daiteken gauzarik zentzudunena eta justuena momentu honetan. Bueno, ikusi dugu sareetan Jon Iñarritu kide duzun diputatua Melillan izan dela. Melillan izandako sarraskian gertatutakoa argitu nahian edo nola baitere. Kongresura eramantzen duten pasaden astean gaia, auzi hau argitzaren beharra nabarmendu zenuten. Barne ministroak ordea ukatu egin zuen Marokoar poliziek Espainiar lurretan jardun zutenik, naiz eta hainbat irudietan egiaztatu ahal izan den, baietz Marokoarrak ere izan zirela Espainiar lurretan. Zer egin beharko litzateke auzi honetan? Ikerketa batzorde bat ireki, gauzak argitu, ze gertatu den argitu, ze egia da gobernu espainola gai honetan oso trakets ibili dela, zerbait fuerteago esateagatik, ez? Gizalegeri gabe jokatu zuen, bai Sánchezek egindako deklarazio haietan, inhumanua zen, esan zuena, eta han gertatu zena horrela zen, eta inolako gizalegerik etzun erakutsi. Eta, barne ministrariak ere, hildo beretik heldu zion, ez? Gerora, pixka bate moldatu dituzte beraien adierazpenak, erakutsi dute, biktimeikeko eta beren senitartekoei horrelako begirune edo sensibilitate minimo bat, baina gauzak argitu egin behar dira. Atzo Iñarrituk erakutsi zituen jasotako lekak eta horiek polizia espainolarenak ziren eta bertan ibili dira Guardia Zibila eta argitzeke gauza asko daude gai honetan eta inolaz ere ez da onargarria horrelako zerbait gertatzea zuen estatu horren atean mende honetan. Pasaden astean Madrilen izan zen beste izpide nagusienetakoa NATOko goi gailur hori izan zen. Ez dakit nola baloratzen duzuen gailurra bera, eta nola baloratzen duzuen horren ondotik etorritako, oldea, olatua ez dakit nola deitu, batez ere gobernukiden artean ere ekarri duelako ikamika gastu militarra handitzearen erabakiaren inguruan. Gailurra egia da, nola baite oso harro agertu dira gobernu espainoletik oso ondo antolatutako gailurra zela, hori egia da, inork ez du besterik esango, baina horren ondorioi begiratu behar diegu eta egia daia adierazten ari direla eta segurazki gaurko ministro kontseiluan ere horren baitan hartuko da erabakiren bat, gastu militarra handitzera doa, Europaren eskakizuna omen da, nire ustez gastu militarrei egiten zaione gehikuntza guztiak ez dira, inoiz ere ez da notiziona izaten, ez? Gastu militarretan dirua gastatu beharra, beste alde batetik ere kentzen diolako beste aurrekontuetatik, ez? Eta gastu soziala normalean izaten da, erabate kamustuta ateratzen dena, ez, gastu militarra igotzen danean. Eta gastu militarrak haunditzeak esan nahi du horrelako militarismo beste olatu batean sartzen garela eta zaila izango dela hortik ateratzea. Bestalde batetik normala da horrek ere horrelako ikamikak sortzea gobernuaren baitan, ze jakina da Podemosen jarrera zein den auzi honetan. Lehentxego aipatu diguzu, gobernuak hartzen dituen eta kasu honetan egoera ekonomikoa arintze aldera edo hartzen dituen neurriak ez ulertzaren poderioz hor norbait horren onuradun baldin bada eskuina izaten dela. Entzuten ari gara, badagoela hor mamu bat eskuinaren mehatxua dena, baina ze puntura arte da mehatxu? Ez ulertzearena, nik ez dut esan, ez nuen esan nahi, ez zirela ulertzen gobernuak egindako neurri sozialak edo ekonomikoak. Ikusten dudana da, jendeak ez ditula nabaritzen bere baitan, eta hor dago arazoa. Ez hainbeste ez ulertzea, baizik eta ez sentitzea eta benetan hartzen diren neurri horiek benetan eraginkorrak ez izatea, ze jendartea ez bada konturatzen edo ez baditu nabaritzen, ez dute gehiagirako balio ez. Ez dakite zeintzan beigarren galdera egin didazuna edo, eskuinaren kontua, eskuinaren mehatxua.
bai, eskuinaren mehatxua hor dago, nik uste ja lehen esaten genuen mehatxua zela orain bertan daukagula, eta ikusi dugu zer gertatu den Andaluzian, zorionez ez dute maioriarik edukitzeko abagunea izan, baina arriskua hor dago ere, deriba bat badago, eta Europa osoan ematen den zerbait da, autoritarismoaruntz. Beraz, haize horiek beraien alde, nijo hasti, eta horrelako egoera bat kritikoa dena, soldata murritzak daudenian, bizitzaren kostua igotzen denian, horren beste, eta horren aurrean desilusioak sortzen duen arrisku guzti horretan, beraiek oso ondo dakite, ultraeskuinak oso ondo daki mugitzen. Azken finean, sentimentuei edo emozioei zuzentzen dituzten hainbat mezu simple botatzen dituzte, hoiek iristen dira beraien gana, eta arriskua hor dago bai. Arriskua badago, eta arriskua badago hauteskunde aurrerapen baterako ere bai, esan nahi dut, hainbat erkidegotako hauteskundeak egitearen narira, eta berbada gobernuaren baitan izan diren zenbait ikamika tarteko barajatu izan da, edo aukeren artean egon da, ezaki zein puntura arte hauteskunde aurrerapen baterako, gaurkoz nola ikusten duzu? Gaurkoz esango nuke ez, nik uste gauza dauden bezala, gobernu honek eta horrela esaten ari dira gainera, ez dakit bukaera arte iritsiko den, segurazki ez, hilabete batzulenago, baina esan dezakegunik momentu honetan ez dut ikusten aurrerapenak, hauteskundeak aurreratzeko tentaziorik izango duenik Sánchezek behintzat, ez zait iruditzen. NATOko kumbre hau, gailur hau, pasada, Europako presidentziara eukiko du, Sánchez berak hemendik hilabete batzutara, ez zaitu iruditzen markoak horretarako ematen duenik. Ikusiko dagia da, gero eta zailago jartzen nahi zaizkiela gauzak beraien artean, batez ere ikamika horiek benetan funtseskoak direlako, eta planteamendu oso desberdinak dituztelako zenbait momentutan, baina nik usteet jarraituko duela, eta ikusiko da gero, eske aldagai asko daude desberdinak eta desberdintzen dutenak ez egoera, Yolanda Díezek ere hartuko duen bere alderdi horren arrakasta ere ikusi beharko da, eta gauza asko daude hor nahaztuta oraindikan zaila da jakitea, baina iruditzei jarraituko duela. Argitu behar dutenek bederatzetako kanpaiak entzun ditugu, Mertxe Azpuiroz, eskerrik asko gaur gurera etortzegatik. Zuei eskerrik asko, nahi zuten arte.